Elak salatu du Siemens Gamesak argitu gabe jarraitzen duela EAEn eta Nafarroan izango diren kaleratzeak. Sindikatuetako iturriek adierazi dutenez, gaur ez da gehiago zehaztu. Zentro bakoitzean zenbat lanpostu deusestatuko diren ez dute jakinarazi, baina egutegi bat ezarri dute negoziazio prozesu guztietan ohikoa. Elak kritikatu du informazio faltak tentsio handiagoa sortzen duela langileengan. Ela sindikatuak salatu duenez ere, Siemens Gamesak oraindik ez du argitu multinazionalak Espainiako estatuan 475 lanpostu deusestatzeko proposatutako prozesua Euskadiko eta Nafarroako lantokietan izango duen eragina. Hori dela eta eskaera formal bat aurkeztu du datu gehiago biltzeko, oraindik ez baita ezagutzen lantegien araberako eragina. Zuzendaritzak eta Comisiones Obreras, UGT eta ELA sindikatuetako ordezkariek Zamudioko egoitzan egin dute gaur arratsaldean enplegu mailaren lehen bilera. Duela astebete enpresak iragarri zuenez Zamudioko Madrilgo eta Sarrigurengo bulegoetan 352 kaleratze izango dira, 2 urtez luzatuko den prozesu batean. Espainiako gainerako kaleratzeak guztira aurreikusitako 475 arte behin-behineko 80 langile izango dira, kontratua berritzen ez zaienak eta txandakatze naturaleko 53 lanpostu. Ikusi beharko da hurrengo enplegu mailan datu gehiago ematen dituen zuzendaritzak. Urriaren 25ean dira biltzekoak. Sindikatu bakoitzeko 3 ordezkari joango dira bigarren bilkura horretara. Eta Eusko Legebiltzarrak lurzoruari eta hirigintzari buruzko lege aldatzea aztertuko du. Etxeetan panel fotovoltaikoak jartzeko aldez aurretik udal lizentziarik lortu beharrik izan gabe. Bilduk autokontsumoa errazteko lege proposamena aurkeztu du ostegun honetan Eusko Legebiltzarrean. Gainera, autokontsumorako eguzki energia aprobetxatzeko, instalazioak jartzeko eta eraikinen barruan ibilgailu elektrikoak kargatzeko guneak eraikitzeko baimena izapidetzean interesdunak aldez aurretik eta idatziz udalari jakinarazi ahal izatea nahi du. Bilduk autokontsumoaren tramitazioa errazteko eztabaida eraman du ganberara lurzoruari eta hirigintzari buruzko 2006 legearen 207. artikulua aldatuta. EAJ, Bildu, PS eta Elkarrekin Podemos alderdien babesarekin atera da aurrera proposamena. PP eta Ciudadanos abstenitu egin dira eta Voxeko legebiltzarkideak aurka bozkatu du. Aldaketa horrekin autokontsumorako eguzki energia aprobetxatzeko instalazioak lizentziaren baldintzetatik salbuetsita geratzea proposatzen du koalizioak, etxe edo eraikinen gainean edo aparkatzeko eraikin edo pergolen gainean ere daudenean. Naiz eta aplikagarria izango ez den, hainbat egoera barne hartzen dituen. Mikel Otero, EH Bilduko legebiltzarkideak adierazi duenez, ekimen honek panel fotovoltaikoak jarri nahi dituzten pertsonei denbora aurrezteko aukera emango die. Ekartzen dugun lege proposamena da, autokontsumoa errazteko lege proposamena bai, baina hirigintza eta lurzoruaren legearen artikulu zehatz bat aldatuz. Hau da, hirigintza eta lurzoruaren legeak bere 207. artikuluan ezartzen du nola funtzionatzen duten obra lizentziak, obra udal lizentziak, eta hemen guk proposatzen duguna da salbuespen bat egitea fotovoltaikoaren instalazioak egin behar direnean eraikinetan. Gaurkoan ere, ganberan EH Bilduko Oiana Etxebarrieta legebiltzarkideak indarkeria obstetrikoaren errealitatea mahai gainera ekarri du. Taldearen proposamenaren 2 puntuak azaldu ditu entzun. Aldaketerik eman. Eta ikusten duguna da, soldatarrak ala bere baitan mantentzen dela, batez ere, sektore feminizatuetako emakume langileen egoera ez delako hobetu. Horregatik hain zuzen ere, egunero daude kalean... Barkatu, hau ezen nahi genuen kortea, orain badaukagu. Gure proposamenak 2 puntu oso argi zituen. Lehenak azterketaz, kontzientziazioaz, formakuntzaz, eta protokolez hitz egiten zuen. Zehatz-mehatz esaten genuen, indarkeria obstetrikoaren gaineko kontzientziazio eta argipen lan bat burutu behar zuela, Osakidetzako profesionalekin batera, berau identifikatzeko eta honi aurre egiteko mekanismoak ezarriz. Honetarako, kontzientziazioan eta formakuntzan sakondu eta protokoloak aztertzeko lan bat ekingo zuen Emakundek Osakidetzarekin elkarlanean.
Gaurkoan lan eremuko genero arrakala, aztertu dugu LAB sindikatuko idazkari feminista den Eli Etxeberriarekin. EAeko emakume gizonek baino 6.000 euro gutxiago kobratzen dute bataz beste urtean, eta aldei hori pentsioetara eta lan merkatura ere aldatzen da. Aldaketerik eman. Eta ikusten duguna da soldatarrakala bere baitan mantentzen dela, batez ere sektore feminizatuetako emakume langileen egoera ez delako hobetu. Horregatik hain zuzen ere, egunero daude kalean eta borrokan, haien artean egoitzetako langileak, etxez-etxeko laguntzakoak, garbiketakoak, eskuhartze sozialekoak, merkataritzakoak, Energiaren prezioi aurre egiteko planak iragartzen ari dira azken egunetan Europako Batasuneko estatuak. Atzo Portugalek 3.000 milioi euroko laguntzak emango dituela esan zuen, eta gaur Espainiako presidente Pedro Sánchezek kopuru bereko plan berezi bat martxan jarriko duela jakinarazi du. Laguntza horiek gasaren fakturak ordaintzeko izango dira, batetik eta argindarrarenak. Bestetik bada kezka handi bat, gas berogailu komuna erabiltzen duten bizilagun komunitateen artean, orain arteko laguntzetatik kanpo geratu direlako, eta Sánchezek iragarri du tarifa arautu berri bat sortuko dutela komunitate horientzat. Gobernuak kalkulatu du etxebizitza horien berogailuen faktura erdira jaitsiko dela, neurri horri esker, eta 1,7 milioi herritar daudela onura hori jasotzeko egoeran Espainiako estatuan. 2023ko bukaera arteko neurri berezi gisa aktibatuko dute laguntza hori. Sánchezek asteazken honetan diputatuen kongresuan egindako agerraldian aurreratu duenez, datorren ministroen kontseiluan onartuko duten dekretuak biztanleriaren 40% babestea du helburu. Gurera bueltan, Gipuzkoako mendiak aske taldeak argi utzi du mendiak aske nahi dituztela eolikorik gabe. Naturan eraiki nahi diren zentral eolikoen aurkako agerraldi kolektiboa egin du plataformak Elosun, eta jende mordoska elkartu da bertan. Eragileek helburu jakin bat dute. Entzun dezagun Josebe Blanco plataformako kidea. Helburu jakin batekin. Bertako mendietako ondare naturala, ekologikoa, arkeologikoa, geologikoa, historikoa, paisajistikoa eta espirituala babesteko. Zein inguruetako, baserrietako eta herrietako biztanleak, gure bizitokia, gure osasuna eta jardun ekonomikoa, bereziki nekazaritzarekin lotuta dagoena, defendatzeko. Gaurkoan gurean Ignacio Oyarzabal sareko kidea izan dugu elkarrizketatu nagusi gisa, eta bere esanetan sufrimendua eragiten duten edozein politika eta erabaki irauli behar da, eta zentzu horretan nabarmendu du behin betiko atzean utzi behar dela salbuespeneko espetxe politika. Horrek sekulako pausoa ekarriko lukelako elkarbizitzaren norabidean. Eta sufrimendua dagoen momentutikan zaila dela elkarbizitza integral bat, elkarbizitza oso bat egotea, Alde hortatik guk garbi daukagu sufrimendua eragiten duten edozein politika, edozein erabaki irauli behar dela, aldatu behar dela, eta bide hortan behin betiko atzean utzi behar degula, eta dena nahi dugun etorkizuna eraikitze hori bultzatu behar degula, eta salbuespenezko espetxe politika bertan bera geratzeak izugarrizko pausoa emango luke elkarbizitzaren norabidean. Kulturan, Eusko Jaurlaritzako Bingen Zupiria kultura eta hizkuntza politikako sailburuak Euskadi literatura sarietako lehen 3 irabazleak nortzuk diren argitu du. 3 gainera emakumeak dira. Nerea Garzia. 3 emakume izan dira aurtengo Euskadi literatura sarien irabazleak. Euskarazko literatura saria Usue Paolazak eta Biurguneko Naza liburuak jaso dute. Euskarazko haur eta gazte literatura Leire Bilbauk eta Barruko Hotza liburuak jaso dute, eta azkenik literatura lanaren ilustrazioa Maite Mutuberriak eta Irrimola liburuak jaso dute. Datorren astean iragarriko dituzte falta diren sariak, eta azoaroaren 24an izango da saria banatzeko ekitaldia Tabakalera zentroan. Gabon, lerroburuak horrela,
azgaitezen egunak utzi digun berriekin. Elak salatu du Siemens Gamesak argitu gabe jarraitzen duela EAN eta Nafarroan izango diren kaleratzeak. Sindikatuetako iturriek adierazi dutenez, gaur ez da gehiago zehaztu. Zentro bakoitzean zenbat lanpostu deuseztatuko diren ez dute jakinarazi, baina egutegi bat ezarri dute negoziazio prozesu guztietan ohikoa. Elak kritikatu du informazio faltak tentsio handiagoa sortzen duela langileengan. Euskal Herrian sektore aeronautikoak badaukala bere esangura bat, eta implementazioa daukala herrialde ezberdinetan eta modu ezberdinetan, eta zuzen eta ez zuzen gisa hainbat lanpostu daudela, eta enpleguaren defentsa hori nola blinda dezakegunen inguruko eztabaida edo hausnarketa egin beharko genuke. Bestalde, Gipuzkoako mendiak aske taldeak argi utzi du mendiak aske nahi dituztela eolikorik gabe. Naturan eraiki nahi diren zentral eolikoen aurkako agerraldi kolektiboa egin du plataformak Elosun eta jende mordoska elkartu da bertan. Eragileek helburu jakin bat dute bertako mendietako ondare naturala, arkeologikoa, geologikoa, historikoa, paisajistikoa eta espirituala babestea, besteak beste. Esan genuen Gipuzkoako mendiak aske nahi dituztela industrializatu gabe, zentral eolikorik gabe. Horixe da Elosun lau haizeetara zabaldu dutena. Jende mordoska elkartu da Bergara eta Azkoiti artean dagoen Bergarako auzoan. Hainbat eragilek bat egin dute Gipuzkoako mendiak aske taldea eraikiz. Gipuzkoako mendiak babesteko eta aurkeztu diren proiektu eolikoak geldiarazteko xedearekin batu dira. Helburu jakin batekin. Bertako mendietako ondare naturala, ekologikoa, arkeologikoa, geologikoa, historikoa, paisajistikoa eta espirituala babesteko. Zein inguruetako, baserrietako eta herrietako biztanleak, gure bizitokia, gure osasuna eta jardun ekonomikoa, bereziki nekazaritzarekin lotuta dagoena, defendatzeko. Azken hilabeteotan hainbat proiektu eolikoren berri izan dugu. Bai Green Capitalek egin asmo dituenak, baita Statkraft enpresa publikoak egin nahi dituenak ere. Batenak zein bestearenak mehatxutza dituzte. Mehatxua ez da nola nahikoa. 200 metro luze eta 158 metro zabal irateken makroeolikoak aurkeztu dituzte. Elgeakoak halako bi baino altuagoak. Gipuzkoako mendiak askeko kideek uste dute proiektu eolikoen lehentasuna aberatzen diru nahia elikatzea dela eta ez herritarron elektrizitate beharra bermatzea. Eredu honek jasangarritik oso gutxi du eta berreztagarritik ere berdin. Kezkatuta daude dorre eolikoak eraikitzeko erabiltzen dituzten materialak direla eta haize errota bakoitza egiteko hormigoizko tona bana 335 tona altzairu, 4,7 tona kobre, 3 tona aluminio, 2 tona lur eta beste material batzuk behar direla baitiote. Eta material horiek lortu, garraiatu eta manipulatzeak kutsatu eta energia fosil asko gastatzen dituela azpimarratu dute. Egoera honen aurrean beste alternatiba batzuk eskatu dituzte. Baliabide energetikoen ustiapenerako, gobernantza eredu sozialak eta gertukoak baliagarrienak dira. Instalazio txikiagoak, energia kontsumituko den lekutik gertuagoa jarrita. Jada artifizializatuta dauden eremuak lehenetziz, teilatuak, industrialdeak eta bar.
Eta behin agerraldia amaituta Gipuzkoako Mendiak Aske plataformaren baitan dauden eragileak hemen atzean ikus dezakezuen bezala Elusuko pelotalekuan bazkaltzera gelditu dira euren artean ideiak elkarbanatuz, euren artean ezagutuz eta batez ere zentral eolikoen inguruan hausnartzeko. Eta gaur jakin berri izan dugu, 11 preso gehiago lekualdatuko dituzte Euskal Herriko kartzeletara, espetxeetako idazkaritza nagusiak, Lakuako gobernuko berdintasun, justizia eta gizarte politiketako sailarekin elkarlanean iragarri duenez. Orain Jaurlaritzari egokituko zaio, bakoitza ze espetxetara eramango duen erabakitzea. Hogeita 12 urte eta erdi espetxean eman ondoren, kalean da Jon Kepa Parot, etxerat elkarteak jakitera eman duenez, Mureteko espetxetik atera da gaur goizean, hala ere, etxean segituko du zigorra betetzen, eskumuturreko elektronikoa eraman beharko duelarik. 1980ko apirilaren 4 atxilotu zuten Jon Parot, Argala komandoa eratzea leporatuta. Bizi guztiko espetxe zigorra ezarri zioten Jakes Esnal eta Frederik Sistor Aranbururi bezala. Joan zen irailaren 22an jakinarazi zuen Parisko dei auzitegiak baldintzapeko askatasunean ateratzeko aurkezturiko 6. eskaera aintzat hartzen zuela. Jon Agirre Agiriano Aramaioko presoia, zendu da 30 urte egin zituen espetxean eta 2011ko maiatzean geratu zen aske. 1981ko maiatzaren 11an atxilotu zuten etarekin harremanak zituela egotzita. 2006ko urriaren 28an bete zuen jarri zioten zigorra, baina Parot doktrinagatik luzatu zioten. Jon Agirre laguna, ozenki askatasuna. Estatuak presoekiko daraman politikaren kudelkariaren izpil. Gaixorik, 30 urte kartzela, urte asko bizkarrean. Bizi bat entzuna, menditon torrean, guazen gudarian okikurriñan atzean.
Lerroburuetan esan bezala, Inazio Oiarzabal sareko bozeramailea elkarrizketatu dugu Hamaika telebistan. Bere esanetan, sufrimendua eragiten duten edozein politika eta erabaki irauli behar da, eta zentzu horretan nabarmendu du behin betiko atzean utzi behar dela salbuespeneko espetxe politika, izan ere horrek sekulako pausua ekarriko luke elkarbizitzaren norabidean. Sufrimendua dagoen momentutikan, zaila dela elkarbizitza integral bat, elkarbizitza oso bat egotea, ez? Alde horretatik guk garbi daukagu, sufrimendua eragiten duten edozein politika, edozein erabaki, irauli behar dela, aldatu behar dela, eta bide hortan behin betiko atzean utzi behar degula, eta denok nahi dugun etorkizuna eraikitze hori bultzatu behar degula, eta salbuespenezko espetxe politika bertan bera geratzeak izugarrizko pausua emango luke elkarbizitzaren norabidean. Urriaren 8ko mobilizazioaren balorazio positiboa egin du Oiarzabalek eta azpimarratu du ikusi zela herritarrentzat lehentasunezkoa dela salbuespeneko espetxe politika bertan bera uztea. Horrez gain, egoera honekin amaitzearen aldeko herritarren alderdi politikoen eta sindikatuen kontsentsu zabala balioetsi behar dela azpimarratu du. Dikan oztopo asko daude gainitzeko eta bide oso bat egiten jarraitu behar dugu, beraz bidean eta lanean jarraitu beharko dugu herriz herri, auzoz-auzo. Baina bai guretzako egia dena da, fase bat amaitzear dagoen honetan, eta tamalez ezin dugu esan fase bat amaitu denik, guretzako fase bat amaituko delako denak Euskal Herrian daudenean, bai dinamika honekin nahi genuena, amaiera biribil bat eman diogula uste dugu, jaialdiarekin berarekin ere, kontzertutako irudiak ere bai, guretzako izugarriak izan direlako, behintzat jendarteak erakutsi duelako, parte izan delako, Euskal Herriratzen behar horretan, presoei beraiek ibilbide hori egite uste horretan, eta esan bezala guretzako fase bat amaituko da denak Euskal Herrian daudena, baina dinamikaren amaiera hau behintzat eman nahi genuen azkenean gure dinamika, gure ekimenak ere bai, garatzen joan behar geralako, eta guretzako larun bateko irudiak berak bakarrik hitz egiten duten irudi batzuk dira, ez? Guk duela 2 urte eta erdi, izan bidea dinamika martxan jarri genunean, garbi geneukan, salbuespenezko espetxe politika amaitzeko eskatzen genuen hori, beste modu batean jendartera hartu behar genuela, modu aktibo batean, parte hartzeko era ezberdinetan, gazte jendera ere gerturatu behar ginela, ez? Eta 2 urte hauetan, hamaika ekimen egin ditugu, Meditontorretara egoera, herriko plazatara atera gera, kilometroak egin ditugu, korrika, oinez, modu ezberdinetan, etorkizunari begira jartzea, elkarbizitzaren, lehen aipatu dugu elkarbizitza horren, eta konponbidearen norabidean, benetako pauso garrantzitsu horiek denon artean ematea, eta oso pozik bertan ikusten ziren irudiekin garbi dagolako ditugun aldarrikapenak ez direla gutxi batzuena, baizik eta jendarte osoaren arazo eta lehentasunak direla. Senideen sufrimenduari buruzko hausnarketa ere egin du Oiarzabalek, entzun. Espetxe politika honen jopuntu nagusia beti senideak izan dira, ez? Azkenan senideak izan dira, sufrimendu hori pairatu dutenak egunerokotasunean, eta zalantzarik gabe oraindik ere horrela izaten jarraitzen du. Kasu horretan, bai senide adinduak askotan bidaiatu ere ezin izan dutenak, eta beraien senidea ere ikusi ahal ezin dutenak, eta baita txikienak, guk duela urte batzuk ja lanketa hori hasi genuena, motxiladunumen dinamika osoarekin, aipatzea, beraiek azkenean, beraien gurasoekin, aitarekin edo amarekin egoteko ezintasuna, komunikazio hori mantentzeko ezintasuna, eta azkenean horrek eragiten duen guztia, ume bati eragiten dion guztia, ez? Azkenean hor ere informe ezberdinak egin ditugu, profesional ezberdinekin egon gera, eta hor garbi ikusten zen oso momentu bortitzak bizi zirela. Aipatu duguen batetan, 3 urte betetze hori amarekin banatzen duten momentu hori, ez? 24 ordu egotetik. Hilabetean egun bat egotea, hilabetean ordu batzuk egotera, ez? Hori oso gogorra zen, eta behintzat motxila hori arindu da, motxila hori behintzat ustutzen saiatu da, beste gauza batzuetaz betetzen dugu, ez? Larun batean Porrotxek ere egin zuen ekimenean hortaz hitz egiten zuen, ez? Orain Euskal Herritikan, familia harreman hori osatzea dator, legeak dioen gradu progresioni bilbidean ere, beraien arteko komunikazio hori mantentzea erabakiak ere etorri behar dira, eta askotan esaten dugun zama hori behintzat arindu dela uste dugu.
Positibotzat jo du pixkanaka bada ere euskal presoak Euskal Herriko kartzeletara ekartzea hala eta guztiz ere nabarmendu du aldarrikatzen jarraitu behar dela euskal preso guztiak Euskal Herriratzeko erabakiak lehen bailen arditzaten. Izan ere azpimarratu du fase hau amaituko dela euskal preso guztiak Euskal Herrian daudenean. Zentzu horretan Oiarzabalek azpimarratu du legeak jasotzen duela graduen progresioa dela eta birgizarteratzearen oinarria. Era berean dio, 3. graduan edo baldintzapeko askatasunean dauden preso kopuruak erakusten duela ez dagoela arazorik euskal presoen kasuan ere horrelako pausuak emateko entzun. Eta urtebete guretzako asko den arren, instituzio batean gauzak eraldatzeko, urtebete ere ez da horren besteko denbora, baina balorazioa positiboa da aipatu dutenagatik, ez? Blokeo ezberdinak desblokeatu direlako eta ikusi delako egin daitekela. Arlo negatiboa guretzako baldintzak beteta oraindik asko daudela eskubide horiek ez dituztenak, ez? Orduan guk garbi daukagun norantz jo behar dugu, Gasteizek norantz jo behar du eta ze erabaki hartu beharko ditu, jakin da ze zailtasun dauden ere bai, hor ere ikusi ditugulako gradu regresioak, Audientzia Nazionaleko Fiskaliak etengabe errekurritzen ditulako 3. graduak, eta horrek ere atzera buelta bat ere ekarri duelako, kartzelara bueltatu behar izan direlako hainbat preso. Eta nik uste dut, zailtasun bide bat egiten ari dela, bai Euskal Herriratzeak, bai honetan guk nahiko genukena, baina motelago, baina egia da egiteak berak ere baduela balioan jarri behar degula eta guk horretan bultzatu behar degula eta kaleak berak edo jendarteak ere horretan bultzatu behar duela. Baina instituzioak oraindik atzerago daudela eta pauso horiek berehalakoan eman beharko dituztela. Azkenean deno daukagu buruan ere bai ez, urtebete barru Madrilen hauteskunde batzuk egongo direla eta horrek ere dena hankaz gora jar dezakelako. Orduan gure mezua garbia da eta da ez utzi biharko gaur egin dezakezuna, ez? Eta espero duguna da Euskal Herriratzekin hori ematea eta Gasteizek hartu behar ditugun erabakiekin ere pausoka horrela izatea. Eta nazioarteari begira, Ukrainiako agintariek ostegunean salatu dutenez, gutxienez 17 zibil hil dira azken egunean, herrialdeko zenbait puntutan indar Errusiarek eragindako hainbat erasoren ondorio. Zain zuzen ere, 11 lagun hil dira Donetsk eskualdean eta Zaporizian, Mikolaiben eta Karbinen beste 6 herritar hil dira. Bitartean, Iranek egindako droneak baliatuz Kiev hiriburuari eraso diote eta Ukrainiako presidente Volodymyr Zelenskik Europari eskatu dio auzitegi berezia sortzea Errusiaren gerra krimenak epaitzeko. Testuinguru horretan, Kirilo Timotensko, Ukrainiar presidentetzako bozeramaileak Telegramen zehaztu duenez, 11 pertsona hil dira Donetsk eskualdean alegia Ukrainiaren eta Errusiaren arteko borrokagune nagusietako batean eta beste 13 zauritu dira. Zaporizian aldiz 2 lagun hil dira eta 10 baino gehiago zauritu dira Kiev hiriburuan eta haren kanpoaldean Iranek egindako droneak baliatu dituzte erasoak egiteko tokiko agintariek jakitera eman dutenez. Aurreko 3 gauetan ere egin dutenez, aire erasoen aurkako alarmak aktibatu dituzte, oraingoz ez dute zehaztu biktimarik izan den edo kalte materialak nolakoak izan diren. Bestalde lan mundua euskalduntzeko dinamika bateratua aurkeztu dute ELA eta LAB sindikatuek eta Euskalgintzaren kontseiluak. Euskaraldiaren atarian gainera sindikatuek enpresa joko dute arigunearekin bat egitea bultzatzeko, baita lantokiak euskalduntzeko konpromiso zehatzak hartzeko ere. Probestu nahi dugu, testuinguru hau, enpresek ere konpromisoak arditzaten. Ez bakarrik Euskaraldian izena ematen, hori noski, baina bestelako konpromisoa. Gu konpromiso xumea jarri dituzte. Dela Euskara planak egitea, dela bai Euskari ziurtagiri hartzea, dela diagnostiko bat egitea langileriarekin, alegia, konpromiso xumea, baina beharrezkoa da urratsak egiterazte. Konpromiso hartu dute,
eragiteko hainbat enpresatan, 10 enpresatan. Uste dut hori oso garrantzitsua, horrek erakusten duelako benetan langileriaren aldetik badagola konpromiso irmoa euskaraz lan egiteko eskubidea berbadadin eta prestutasuna, enpresek urratsak eman ditzaten. Eta ez dena ulertzen da, belaunaldi berri horiek orain lan mundurako jauze egiten dutenean, papatean gaztelaniazko mundu batean murgildu behar izatea. Ezin duguna da, hezkuntzan egin den inbertsio hori xautu lan munduan teremu ekonomikoan. Horrezegatik guk gaur erakutsi nahi genuen Euskal Gehiengo Sindikalaren bidez, Euskalgintzaren bidez, badagola benetan borondatea eta badagola gogoa urratsak egiteko, baina horretarako nahitaezkoa da beste aldeak ere, alegia enpresariak eta enpresariak aldeak ere, norabide hori ardezaten eta konpromisoak jarritzaten. 2023ko Espainiako aurrekontu orokorren proiektuaren arabera, pentsioak 2022ko bataz besteko KPI-aren arabera erregulatuko dira urtarriletik aurrera 8,5%ko igoera izango dute. Hala ere, konpentsazio neurririk ezarri ezean, Hego Euskal Herriko pentsiodunen mugimenduak deitoratu du 6ko erosteko ahalmena galduko dutela. Hala urriaren 15ean, Madrilgo Kongresura eramango dituzte KPI errealaren aplikazioaren alde Hego Euskal Herrian jasotako 70.000 sinadurak. 2023ko Espainiako aurrekontu orokorren proiektuaren arabera, pentsioak 2022ko batazbesteko KPIaren arabera erregulatuko dira urtarriletik aurrera. Hala ere, Euskal pentsioen mugimenduak gogoratu du pentsioak batazbeste KPIaren arabera erregulatzeko irizpide aplikatzeak pentsiodunak erosteko ahalmena asko galtzea ekartzen duela. Azpimarratu behar da, hemen Hego Euskal Herrian, hain txikia izan da, 70.000 sinadura bildu ditugula. Hain zuzen ere, 2021ean galera hori 3koa izan zen, eta 2022an konpentsazioen neurririk ez badago asko handiagoa izango da, 6koa alegia. Bestela esan da, 2 urten artean pentsiodunei erosteko ahalmena 10% murriztu zaie. Egoera horrela, 1.080 euroko gutxieneko pentsioa berehala ezartzea exigitu dute, eta benetako KPIarekin errevalorizatzea. Ia 5 urte daramatzate borrokan eta argi dute mobilizazioak berme onena direla helburuak lortzeko. Horregatik, Hego Euskal Herriko pentsioen mugimenduak Espainiako estatuko gainontzeko pentsioen plataformekin batera manifestazioa egingo dute Madrilen urriaren 15ean. Madrilgo Kongresura eramango dituzte KPI errealaren aplikazioaren alde Hego Euskal Herrian jasotako 70.000 sinadurak. Zehatz-mehatz, ikusita nola inflazio gora etengabean ari da, eguneratu behar dira pentsioak KPIren arabera. Bizkaiko metalgintzako patronalak eta sindikatuek negoziazio mailaren 13. bilera izan dute FVEMek proposamen berria eraman du 2022ko 9,5%ko soldata igoera. Hala ere sindikatuek adierazitakoaren arabera patronalak eduki garrantzitsuak baztertzen jarraitzen ditu, hala nola subrogazioa luzatzea, lanaldia murriztea eta hitzarmena aplikatzeko bermeak besteak beste. Egoera horrela patronalak planteatutako edukiak urrun daudela Bizkaiko metalgintzako langileek behar dutenetik eta momentu urriaren 27ko, 28ko eta azaroaren 2ko deitutako grebei eusten diete. Urriaren 19ean negoziazio maila bilduko da berriro. Que no me grabe. Eta alabentzat, proposamena hori ez da nahikoa. Alde batetik, mantentzen dituelako atzera pausuak, malgutasunean, garantia miniman eta
bajetan, eta gero beste alde batetik ekarri du mugimendu berri bat soldata igoretan, baina eginten duen mugimenduan ez dago bermatuta sektoreko langileen erosalmena. Orduan, hori argita garbi bimarra gorri dira. Gaur patronala urrun dau. Aste bete barru ikusiko dugu, baina guk zentzu horretan bi aste barru hasten dira grebak eta hori lantzen jarraitu behar dugu eta intensifikatzen mobilizazioak, prestaketak eta greba horiek ondo irtetzea. Porque gu gauza bat argi dakau, bakarrik forma bat egongo da patronalak eduki duinak ero beharrezkoak jartzea maixan. Hau da, grebak konbokatuta egotea, grebak gaitasun egitea eta ondo irtetzea eta injar erakustaldi ero gaitasuna eukitzea. Horrek emongo esku bakarrik nahi dugu hitzarmena. Araban, Michelineko Gasteizko instalazioek azaroan eta abenduan produkzioa geldituko dute. Hasieran azarora arte luzatuko zen, baina zuzendaritzak iragarri du azaroko asteburu gehienetan eta abenduko zubian ere lanuzteak izango direla. Bestalde, Laminaciones Arregiko enpresa batzordeak 2 ordutako lanuztea deitu du kontzentrazioa egingo dute. Horrez gain Gasteizko lan harremanaren kontseiluan bidezko hitzarmena exigitzeko. Laminaciones Arregi enpresak 2006an sinatu zuen azken lan hitzarmena eta 2009an iraungi zen horren indarraldia. Azken urteotan enpresa batzordeak hitzarmen berri bat sinatzeko asmoa izan du, baina zuzendaritzak eskainitako proposamenak okertzen zuen egoera. Hala ere, beste hitzordu bat antolatu zuten negoziazioarekin jarraitzeko eta batzordeak eskaera egin zuen. Hala baina ez du oraindik erantzunik jaso. Hori dela eta adizkidetze saioa eskatzea erabaki du. Elkartu gara, ja daramagu 10 urte lan hitzarmen berri gabe eta behingoz enpresak ekartzen dituen edukiak eta merezi ditugun edukiak eta serioki hasten diren negoziatzen. Bestalde, Michelineko Gasteizko instalazioek iraiaren 16tik ekoizpenak gelditu dute asteburu guztietan. Hasieran azarora arte luzatuko zen, baina zuzendaritzak iragarri du azaroko asteburu gehienetan eta abenduko zubian ere lanuzteak izango direla. Erabaki horrek eragina izango du 1845 langileengan. Hau da, plantillaren erdiaren baino gehiago ez da egun horietan lanera joango. Ukrainak sortutako krisia dela eta autoa fabrikatzen dituzten enpresak eskaera gutxiago egiten ari dira krisiagatik eta horrek inpaktua du Gasteizko industrian. Nafarroara salto, unerik txarrenetan maitasuna sor daiteke, esaldi hori irakur daiteke LKN artistak Nafarroako parlamentuaren atarian ipinitako irudian. Foruzaingo baten eta Nafarroako gobernuko Remirez lehendakari ordearen musuak, bi instituzioen arteko liskarrari egiten dio erreferentzia, trafikoko eskumen guztiak Nafarroari eskualdatzeko prozesua, burutzeko atzerapenak dira tirabira hauen jatorria. Nafarroako Silenciosos Faltzez enpresako langileak parlamentuaren aurrean elkarretaratu dira lantegiaren itxiera salatzeko. Enpresak Volkswagen hornitzeko Faureziarekin zuen kontratua maiatzean galdu ostean enpresa ixteko erabakia ezagutzera eman zuten. Ela sindikatuak erantzukizuna Faurezia enpresari egotzi dio eta bertako 35 lanpostuak babesteko eskatu dio Nafarroako gobernuari.
Faurezia zeukan kontratu bat enpresa honekin, eta erabaki du bertan bera ustea, baina oraindikan, naiz eta galdetu, ez dakigu zergatik erabaki duen hori. Ze ez da ezer aldatu. Orain falta da epailearen autoa baimena emateko itxiera egiteko, eta bitartean gu gaude borrokan. Oraindikan borroka ez da bukatu, oraindikan enpresa ez dago itxita, gure ustez lana dago. Gizarteko gaiekin jarraki, Gasteiz eta Loiuko aireportua lotuko dituen autobusa izango dugu 2024tik aurrera. Autobus linea berri batek Gasteizko erdigunea lotuko du Foronda eta Loiuko aireportuarekin. Goia gasolindegi zaharretik aterako da, eta udako hilabeteetan 13 zerbitzu emango ditu egunero. 2023ko udaberrian proiektua behin betiko onestea eta lizitatzea espero dute. 2024an martxan jartzeko bidaiaren prezioa 15 eurokoa izango da, eta besteak beste bat barik zein mugi txarterekin ordaindu ahal izango da. Nerea Garzia. Eta Gasteiztik mugitu gabe, Euskal Herriko eskubide sozialen karta osatzen duten eragileek eta sindikatuek adostu dute pobretze prozesuaren aurka mobilizazio dinamika abian jartzea. Bada Gasteizen egindako batzarrean, plataformako kideek adostu dute azaroaren 19irako borroken konfluentzia ardatz izango duen protesta egun antolatzea. Euskal Herriko eskubide sozialen karta osatzen duten eragileek eta sindikatuek adostu dute pobretze prozesuaren aurka mobilizazio dinamika abian jartzea. Bada Gasteizen egindako batzarrean, plataformako kideek adostu dute azaroaren 19irako borroken konfluentzia ardatz izango duen protesta egun antolatzea. Ikasturtean landuko dituztenak zehaztu dituzte eta indar berrituta heldu direla gainera jakitera eman du plataformak oharbidez, baita bileran mintzagai izan dituztenak ere. Hau da, bizitzaren garestitzea, zerbitzu publiko eta eskubide sozialen murrizketa, energia eta krisi klimatikoa guda imperialistak, zaintza sistema eta burujabetza gabezien ondorioak besteak beste. Emandako informazioaren arabera, askotariko eragileen ekarpenak aintzat hartuta, herritarrei eragiten dien pobretze prozesori aurre egin eta eraldaketa sozial erradikalaren alde aktibazio oinarri, dinamika mobilizatzailea antolatuko du Euskal Herriko eskubide sozialen kartak urria eta azaroa bitartean. Araba, Bizkaia eta Gipuzkoako hezkuntza legea onartu nahi du Eusko Jaurlaritzak. Lege horrek indarrean dagoen Euskal Eskola Publikoaren legea ordezkatuko du. Bada Euskal Eskola Publikoa Zaharro plataformak ohartarazi duenez, naiz eta aurreproiektuak sare publikoaren aldeko zenbait neurri jaso, sare pribatuaren aldeko neurriak bere gain hartuko ditu itunak. Horregatik, Euskal Eskola Publikoaren alde eta bestelako hezkuntza sistema eskatzeko, Euskal Eskola Publikoaz Harro plataformak mobilizatzera deitu du azaroaren 5erako Bilbon.
Aurreproiektu honek hezkuntza publikoa, euskara eta euskal kultura eta laikotasuna defendatzen dituela dio, baina zerbitzu publikoak privatizatzearen aldeko apustua egiten du. Sareen dualtasunari eusten dio, euskalduntzerako atzera pausua da eta ez du laikotasuna bermatzen. Hori dela eta, topagunea osatzen dugun eragileok, dei egiten dugu gizarte osoa datorren azaroaren 5ean, 5:00 Bilboko hezkuntza ordezkaritzatik abiatuko den manifestazioan masiboki parte hartzera. Euskal Eskola Publikoaren alde egin, eta lege honi ezezko borobila emateko. EAEko emakumeek gizonek baino 6.300 euro gutxiago kobratzen dute bataz beste urtean eta alde hori pentsioetara eta lan merkatura ere aldatzen da. Emakumeen okupazio tasa gizonena baino 8,5 puntu txikiagoa baita. Beste datu bat lanaldi partzialeko langileen 20% gizonak dira, 80% emakumeak. Zaintzaren eremuan seme alabak zaintzeko baimena eskatzen duten 10 langiletik 7 emakumeak dira. Hala jasotzen da Euskadiko emakumeen eta gizonen egoerari buruzko 2021ko zifren txostenean. Lan eremuko genero arrakala aztertu dugu LAB sindikatuko idazkari feminista den Eli Etxeberriarekin eguerdiko magazinean entzun. Datu hauek ikusita argi ikusten da, ez? Bide luzea dagoela ere lan eremuan berdintasunean egiteko, berdintasunaren alde egiteko. Bai, egiten. Azken urteetan ez dira aldaketarik egon, eta ez dira aldaketarik eman, eta ikusten duguna da soldatarrak ala bere baitan mantentzen dela, ez? Batez ere, sektore feminizatuetako emakume langileen egoera ez delako hobetu. Horregatik hain zuzen ere, egunero daude kalean eta borrokan, ez? Osea, haien artean egoitzetako langileak, etxez-etxeko laguntzakoak, garbiketakoak, eskuhartze sozialekoak, merkataritzakoak, ez? Guk pentsatzen dugu lan munduaren segregazioari aurre egiten zaion arte ez dela ezer aldatuko. Horrek esan nahi du sistema kapitalistak berak ez prekarizatzen eta feminizatzen dituen lanbide guzti horiek erdigunean kokatzen baditugu, horrek esan nahi du aitortza ekonomikoa, politikoa eta soziala ematen badiogu, egoera aldatuko luke bestela, zaila ikusten dugu. Eta, gero bestalde batetik ere, zaintzalanak nola dauden banatuta jendarte mailan ere, ez du laguntzen, ez? Esan nahi dute, larrulari partxaletan dauden gehienak emakumezkoak baldin badira, horrek esan nahi du kontziliaziorako baldintzarik edo kerarik ez daudela. Berez eta zerbitzu publikoak ez badira garatzen ere horretarako, hau da ez bada sortzen zaintzarako sistema publiko bat, hau horrela mantenduko da. Eta, horitzorrez gaur egungo egoera hori da. Eta zer esanik ez, lehen ere aipatu dugu, honek guztiak gero pentsio sisteman ere isla duela eta pentsio sistemaren oinarria bera kolokan ere jartzen duena inhandi batean, ez? Nola hainbat eta hainbat emakume urte luzeetan etxean lan egin gabe, kotizatu gabe bada ere, soldatapeko lan bat izan ez duten arren, gero prestaziorako aukera hori ez dutela. Bai, pentsioekin gertatzen dena da bizitza osoaren zehar gertatzen ari denaren isla. Osea, honek esan nahi duguna da, esaiola balioa ematen zaintzalanei, ez da zaintzaileei, beraz, ez baditugu berriro kondenatu nahi prekarietatera eta probetxera, egin behar duguna da, haiekiko aitortu badagoela sor patriarkal bat. Eta sor patriarkal hori nolabait ordaindu beharko genukeen zerbait da. Horrek zer esan nahi du? Bilatu behar ditugula, bai irtenbideak eta bai formulak hor zaintzalanetan bizitza osoa egon diren emakume guzti horiek beste egoera batean egoteko, ez? Eta hori dagukegu jendarte bezala, batez ere botere publikoei ere, ze ez da borondate politikorik egonda, ez da hain zaila izango horrelako irtenbiderik aurkitzea. Eta hori da guk pentsatzen duguna. LAB sindikatutik eta beste sindikatutatik ere berdintasun planak lantzen ari zarete, horrek zein puntutaraino aldatu dezake egoera?
Pues, zoritxarrez guk pentsatzen dugu gaur egun nola betetzen edo ez betetzen direnari berdintasun plan horiek ez direla batere eraginkorrak. Horrek esan nahi du berdintasun plan bat izan da ere emakume langileen egoera ez dela aldatuko. Batez ere ez diralako betetzen ari alde batetik, beste alde batetik paperean agertzen dena askotan ez delako nahikoa, da gero beste ez batetik naiz eta ez bete ez da ezer gertatzen. Guk uste dugu arazoa dela egiturazkoa eta globalagoa. Berdintasun plan batek gerta daiteke enpresaren batean, bai egoera aldatzea, baina orokorrean ez da aldatuko. Lan merkatua dago erabat segregatuta eta badaude alde batetik sektore feminizatuak, beste alde batetik sektore maskulinizatuak eta haien arteko aldea edo arrakala izugarrizkoa da. Eta hori handitzen ari da, ez da murrizten ari. Horregatik esaten dugu zaintza lanak erdigunean eta aitortza ekonomiko, politiko eta soziala izan arte ez dela ezer aldatuko. Eta berdintasun planekin zoritxarrez esan behar dugula porrota izan direla eta hortik ez dela irten biderik etorriko. Eli Etxeberria Lab sindikatutik eskertzen dizugu gaurkoan gurean izateagatik eta gako guzti hauek ematea ere. Eskerrik asko, hurrengo arte. Kulturara salto, murrizketekin egindako bi azokaren ostean, 57. Durangoko azoka osoa izango dela iragarri dute Gerediaga elkarteko ordezkariek ikusi. Durangoko azokak estanda egingo du abenduaren 7tik 11. Pozik gatoz. Bi urteren ondoren aurtengoan Durangoko azokaren estanda biziko dugulako. 57. edizioan Euskal Sortzaileen plazak bere unibertsoa berreskuratuko du. Horrez gain online dendari eutziko dio. Euskal kulturaren estanda, sorkuntzaren eta jaiaren estanda. Durango osotik eta Euskal Herri osora zabalduko den estanda. Abenduaren 7an lehertu eta 11 arte irango duen estanda. Euskal Herriko otzoko guztitako lagunek estanda egiteko plaza izango da gainera. Kulturarena, kulturzaleena eta danak Euskal Herriko txoko guztizetatik estanda bat emotea eta danok gogotzu etortzea Durangora disfrutatzera. Erakusmaien izen ematea itzita dago eta momentuz ez dute datu zehatzik eman. Hori bai, espero dute pandemien aurreko bizitari eta salmenta kopuruetara itzultzea. Izen emateko eta epe ofizial horiek itxita daude, baina orain daude errebizioak, azken inkorporazioak eta orduan benetan azken emaitza kopurua ez dakigu zein den. Guk usaina hartzen dugu edo uste dugu ikusten dugunez, azoka bete-bete bat ikusiko dugu. Egoera zail batetik estanda egiteko momentua da eta zehazki estanda ardatzi izan du alaber Ruben Ramos diseinatzaileak kartela sortzerako orduan. Zailintxiko baten zaio logoari, bai da hori denok ezagutzen duguna da, ez? Eta aurretik jarri dugu izartxo hori, estanda hori irakur dadin. Disiplina askotariko sortzaileek euren proposamenak bidal ditzakete gainera programan parte hartzeko. Landako gunea erakusmaiz beteta egongo da, eta horrez gain etetik ere erosketak egiteko aukera egongo da abenduaren 7tik 10. Landako kateak itzi ondoren ere hainbat liburu dendetan jarriko dute Sunon han da egitaraua. Ohiko martxara itzuliko da azoka edukira mugatu barik, gertukoa eta herritarren ilusioa eta irrika erraz ikusteko modukoa. Euskarazko literatura saria, Uxue Apaolazak eta Biurguneko Nasa liburuak jaso dute. Euskarazko haur eta gazte saria Leire Bilbaok eta Barruko Hotsak liburuak. Eta azkenik literatura lanaren ilustrazioa Maite Mutuberriak eta Irrimola lanak. Datorren astean iragarriko dituzte faltan diren sariak eta azaroaren 24an izango da sari banatzeko ekitaldia Donostian Tabakaleran. Gasteizko Artium Museoan ezagutzera eman dira Euskadi literatura sarietako aurtengo irabazleak. Uxue Apaolaza, Leire Bilbao eta Maite Mutuberria dira saritutako lanen idazleak. Lourdes Otaegik, Ane Labakak, Jon Martinek, Jurre Ugartek eta Josu Jimenezek osatu dute aurtengo epaimaia.
Momentuz 3 kategorien irabazleak iragarri dituzte. Euskarazko literatura saria, Euskarazko haur eta gazte literatura saria eta azkenik literatura lanaren ilustrazio saria. Liburu honek kontatzen du ume baten egunerokoa, soinu banda baten bidez. Hau da, esnatzen denetik, lokartzen den arte, bere inguruan dituen soinu, zarata, musikak hartu eta horiekin poema bisual eta jostagarriak egiten du. Eta zer erabili ditugu? Batetik kaligramak eta bestetik onomatopeiak. Irrimola da jolasteko liburu bat, oso ume txiki-txikiendako eta bertan aurkituko dituzte 8 protagonista, kalera doazela jolastera eta iragartzen dute irrimola datorrela. Zer da irrimola? Irria eragiten duen zirimola. Kontatzen dituztu gauza asko, ipuiak direlako, 9 dira eta bakoitza independientea da. Uste dut gai batzuk aukeratu behar banitu arrostasuna izango litzakela nagusia, lurrek bere inguruarekiko, bere buruarekiko, sentitzen duen arrostasuna boterean dauden diskursoak bereekin talka egiten dutenean, arrostasuna edo egokitu ezina individu ahul bat izanik makroestruktura guzti horien azpian, eta esan dudan, ze aukera dago hor duintasunerako edo moralerako edo koherentziarako. Uste horren bueltan dabiltzela ipuiak. Saridun bakoitzak 18.000 euroko saria izango du, eta beste 4.000 euro eskura ditzake bere lana beste hizkuntza batean argitaratzen badu. Kultura eta hezkuntza sailak datorren astean iragarriko ditu falta diren sariak. Sari hauetan helburu nagusi bat dago, eta da zuei, sortzailei, rekonozimentu bat egitea, eta jendearen aurrean aitortza publiko bat egitea zuen lanagatik. Eta horrekin batera animoa eginkizun horretan jarraitu dezazuen. Azaroaren 24an sariak banatzeko ekitaldia izango da Donostian, Tabakalera Kultura Zentroan hain zuzen ere. Eta amaitzeko gaurko musika zuzenean saioan, Bazka taldea ezagutuko dugu, bide luzeko musikariek osatutako taldea, beraien lehen diskoa kalean dutela, basoaren ilunean dantza lantaldea, Gasteizko Geldorado aretora gerturatu da, taldearen lehen emanaldira eta bertan erreportaje bat grabatu dute. Eta horrela, iritsi gara albistegiaren bukaerara. Gogoratu, guztiak eta gehiago nahi duzuen aldiro, 11.eus atarian, astelehenera arte. Thank you.